Ni Lourdes, Ido eta Argoitia, eta berritxune jaixo nintzen, lesalde txikixe, ez izenaz atxuani, herri guztixek ezagutzen da bena, bertan jaixoniko naz. 1909 eta 1958 urtin, otsailaren 19. Zu beti niri begire egon eta aztu kamararen nagoz. Apur bat konta labur-labur, noz hasi zinen Berritxuko eskolan, zenbat urte arte, eta gero ze jarraitu zen ikasten, eta zu irakasle izan bai, orduan ikasketa batzuk emir zehozuz. Azten bajatu dola, zegoen kontako zu Vale. Bueno, ni txikitzetik etxi gure baserriz herri erdixen okeran, eta ati zatibiku izekeran, deko parti egotezan zarratute. Eta ni gogoratzen dut txikitzez, handixik begirete egoten nintzela plazan, zelan beste umik rekreo sasoien jolastu itxebela. Eta sasoi hartan eguen arratzaldi be jai eukitxeben. Eta neure buru beti egoten nintzen preguntezia, eskola junbi nintzen. Eta amake galdetzen nautzanin, amak erantzuten eusten, maistrik esan dau eskoli beteta dauela, lekorik ez dauela, eta holantxenik 7 urte ondoinde hasi nintzen eskolan. Eta berton Berritxuko eskolan jarraitxune ban 14 urte arte. Gero handik, lekitxora, bialdu eustien, gurasuk, iseko baten etxeran, beren dendan goxetan bierrain, eta arratzaldin monjetan sekretariado ikesteko. Eta egiz esan urte horrek posi pasaune bazan, ze monja bat Sor Maria deitzen zana, Tolosarra, euskeraz etxe genuen guk eskolan, naiz eta kontabilidadeko edo kalkuluko eragiketak eta kaligrafia eta horrek erderaz landu edo makinan idazten. Gero horreaz lotute, aukine ban, hori, hizkuntza bat aukeratu bine ban, frantsesa edo inglesa. Eta okurri du jaten, orduan geixa entzuten hasi zalako edo, inglesa ikesten hasti partikular iluntzetan. Eta hortik urte ban, urte bete, oper Inglaterrara juti. Eta gero handik etorritxe, biher mundu bizkat aldatu inzen hor, 70 hamarkada amaieran, eta erabakine ban, institutura jun, bupein, kouein, eta gero beranduo magisteritza ikasketak eitxe. Non egin duzen zu? Eusko... Ez dut ustengo, moztu hori. Hemen gazgo artiste modun. Ai, zelan da. Euskal Unibertsitateko. Euskal Unibertsitateko. Euskal Unibertsitateko. A ver, martxan do. A ver. Euskal Unibertsitatean, orduan sasoien deustongo ikaldin eguen magisteritza eskolan. 4 urte izen zan? 3 urte, nik egin ebanin, 3 urte izen zan, eta filologia inglesa alderditxik egin eban. Eta gero, zuken biharri izen zen sekzion femenina edo? Bai, guk lekitxon kuadrilan, geure hartin hasi ginen berbetan, gazti ginenin, 18 urtera heltze ginenin, egin duzen, karnetatara, pasaportiatara, nonbaitxa juteko. Eta ordu nondinot ditadura sasoi esan, Franco bizi izan, eta hori lortzeko, enbizan, hori kartila hori atara bizan, sekzion femenina junde. Eta liburu bat lortu gendun, junginen, eta azterketa moduko bat pasau gendun, galdera erreze batzukin, eta gero, enbierriz egendun, lekitxoko ospitxala esate jakon orduan, residentzixan, nagusixan residentzixan, 3 hilabeteko bierrak arratzaldero. Nik neu tardaun eban 6 hilabete eitzen, egunero enitzen ez juten, da azte burutan enitzen juten, orduan 6 hilabete tardaun eban eitzen lan hori, eta gero kartile bat bialdu osten, basaten, kumplidune bala. Baina, jainkoei eskarrak, guk 18 urte egin orduko, beste mundura jun bizana jun zen,
eta ja libre geu esan karnetatara eta pasaportiatara eta olako gauzak etxeko. Ze orduan hori barik, diktaduran Franco garaizien ezin zan? Ezin zan jun, karnetataraten edo pasaporti etxen. Apurran Berritxuko eskola boitaute, zuek eskolan sartu horretik jumila dizitu zen duten mesetan? Ez, nire sasoien ez ginen juten mesetara egotezan, saso bat egon zan, ez luze, barixekutan izatzen, hilan lehengoko barixekutan goizeko 9 Baina nasakordetan zenbat durau ban saso hori. Asko-askoripe, ez daukete holan gomuta haundiripe. Eta kara al sol kanta bihorri izaten zenuten eskolan sartu? Behin omin, baina hori eguneroku ez, gure sasorako hori ja kenduta eguan. Igual inspektori edo etorrenin? Inspektori etorrenin, ez, enago goratzen hori gu kantete gandunin. Eta zuk nun ikasi zen, nun neuen zure eskola edifizio? Plazan ontsi gaur egunin txapela dagoen lekun, hortxeuen gure eskoli alderdi batin egon ginen neskak eta beste alderdi zen mutilek egotezin. Eskentzabiz? Eta zeintzan zuen irakasle orduan? Ni sartu nintzenin, Maripaz Pescador deitze zana, eta gero ahun zen, eta beste bat etorri zen oso gazti, Mariluz deitzen zen bat. Vale, primeran, doña Purbat, salto etxeko hezkuntza. Askotan astu etxekako hezkuntza, itzen dut da beti eskolan edo hori, etxin beziketa bat jasoten da. Igual, jentia igarretze otzazu etxin ze hezkuntza edo eziketa jaso zenten, eta igual mutu egiten dena ezkini. Gauza normala da, errespetu jentiai, jente nagusizai, alkar pratetako errespetuz, etxin arau batzuk, ekin zimpli da etxeko eziketi. Zuek zelako eziketi jaso zenuten, guraizuk eta ipintxetzuen araurik egunin bete biarritzeteko edo... Bueno, zeuko etxetu duzu modun, lehenengo eta behin, nagusixei, errespetu, beti, zorri zen bi jauntzagun. Nagusixei berbetan behu esan, guk ezin gendun berbarik egin, euren entzun bi gendun. Geure iritzirik emoteko aukerarik ez gendun aukitzen. Eta inoz askotan pentsaude bai, nagusixek entzun eta norberan bostin pentsetan, gauza berdine esaten badaz. Era desberdinetara eta zeitxik eta doz diskuti duten, hori askotan pentseten eban eure barru. Baina, bueno, sasoi horretan, batez be umik, etzeuken aukerarik gehixenetan euren iritsixe emoteko. Zuk orduan ikusten zuen igual neskak era batera ezten zile eta mutile beste beta? Bai, hori argi euen emakumi euen etxeko bierrak eitzeko eta mutilek zin kaleko bierrak eitzeko. Eta nia sarratute ibiltzen itzen, zapatak eta garbitzu bine bazenin, ia zetako. Zetako ni garbitzu bine bazan zapatak. Pako txaberi getxi eukesela. Bai, arrazaiek. Garduen gori neskak amapezan da, etxeko zukaldin eta horrela eta mutiek. Bai, harriko eitzen adibidez hasi ginen, etxe bozingan etxearren, gustora, lehengotan gustora. Gero behin obligazioie bihurtu zanin, esan hain gustoko. Ja. Eta zuek etxin bat zer gixen, bilarekin behar izaten zen duten, eskolak ikusten da zer gixen edo... Saso batzuk egotezin, lurre preparau bizanin, intxaurrenen bizanin, beixen aurrin, tiori lagundu biarrizete jakon, beixek zuzen jun deixezan solun, hori zetezan patata sasoien, edo hartu ere itxeko sasoien, olako saso inguru baten, edo udeguenin, idi batu bizanin, basora, egun batzuetan, goiz batzuetan, idi batzakun biarrizeten zan.
edo bebai, tio idimosten euenin, eskolatik urten, eta baskarixe jan orduko, tiori baskarixe eruten basora. Eta gero harinek eta baten bajatu, baskaldu eta eskolara juteko. Eta hori nire modun, nire aurrekuk behi ben, eta nori betoko jaten, buelta batzuk eitzi. Baina amaitzeko, betxin transmisiorik jaso zuen? Egenako itxura, kanta, pasadizuk, etxin nolako izan kontetu zuen? Justo musika kontu, musika salik ez dizen gurin eta orduan, holako musika kontu ni neuk zuzenin ez dute jaso. Eurixana edo da jausten danago itxi bera. Ez tubun barrondoia. Eta eskola musika ipaik osatzen duten? Lehenengoko handere inubaz ez dauket gogun. Bigarrena zentretesan olako kanta batzuk. Baina bestelan gero solfeo eta erakusten izen daben bodun, edo beste erabateko abestixek hori ez gendunik ezi. Ez, josten, hori izen zan, josten bai, nigo goratzen az amak partikular bialdun etxun, izara bat ineban bordaute eta mantel bat, punto de cruzin, ama bizar biletaz. Horri bakotxak ordu bete ere dute usta. Amaitxu arte, bai.